Bob Marleyren semea den Kimani Marleyk reggae garaikidea hip-hoparekin eta Jamaikako musika tradizioarekin uztartzen du. Biarritzen eskainiko duen kontzertuan, bere errepertorio ezaguna eta zuzeneko proposamen indartsua bateratuko ditu. Manolo Alcantararen Refugi ikuskizunak oreka fisiko eta emozionalaren arteko jokoa agerian uzten du. Kablearen gaineko egonkortasun fisikoa da lanaren abiapuntua, adinaren igarotzeari xamurtasunez eta zaurgarritasunetik erantzunez. Munduari itzulia 80 egunetan, aurrantzerkian, Jules Verneren klasikoa berreraiki du Eriz Alberdi aktoreak eguneroko objektuak abiapuntu hartuta. Antzeslanak etxeko tresnak baliatzen ditu abentura eszenikoaren parte bihurtzeko, umorez eta irudimenez betetako bidaia batean. Hiroaki Umeda koreografo japoniarrak Azkuna zentroan aurkeztuko ditu Split Flow eta Assimilating piezak, gorputzaren mugimendua, argiaren, soinuaren eta irudiaren bidez beste dimentsio batzuetara eramanez. Bi soloek esperientzia murgiltzaile bat proposatzen dute, dantzaren bidez espazio denboraren sentsazioa etengabe zalantzan jarriz. Arte bizien bidez, natura, lurraldea eta komunitatea harremanetan jartzen dituen proposamen ugari bilduko ditu Arbola Fest jaialdiak Iruñean. Programazioak eskuartze artistikoa, sentsibilizazio jarduerak eta topaketa kolektiboak uztartzen ditu, espazio publikoan esperientzia partekatu eta irekiak sortuz. Kulturplanik onenak, EITB-ren eskutik.